digestio aparatua. Ni pitxin naiz, bakteria erreportaria, eta gizagorputzaren barruan bizi naiz. Nere misioa bertan ze gertatzen den kontatzea da. Hau, Julen da, eta ni bere barruan bizi naiz. Julenek jakin nahi du ea jaten ari den sagarra nola bihurtzen den energia, eta gaur honetaz hitz egingo dugu. Digestioa ahoan hasten da. Hortzak lanean hasten dira. Janaria, kasu honetan sagarra, puska txikietan murtxikatzen dute. Listuarekin hasten da, eta listu horren laguntzarekin oso erraz irensten da. Faringetik eta estegorretik pasa, eta urdailera iristen da. Urdaila, poltsa handi bat bezala da, eta batidora baten antzera jokatzen du. Estegorriti datozen janari bolatxo guztiak, gero eta zati txikiagotan nahastuz. Eta han, gibelak eta pankreasak bidaliktako zukuekin nahasten dira. Eta nahastuta dagoenean, este mehera jaisten da. Este meak 7 metro inguru neurtzen ditu. Eta este meeko hormak zeharkatzen dituzte. Eta odolera pasatzen dira. Gure gorputza hortaz baliatzeko. Baino zer gertatzen da erabiltzen ez den ondar horrekin? Ba, estelo dira joaten da. Estelo dia, odi lodiagoa da. Eta hor pilatzen dira, gure gorputzak beharrez dituen sustantzi guztiak. Eta badakizuen nola izena duen balio ez duen sustantzia horrek? Gorozkiak, baino guk kaka esaten diogu. Bai, bai, kaka. Eta kaka uzkitik ateratzen da. Komunera joateko gogoa dauka, baino okupatuta dago. Ai, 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 hau da kakagurea. Kaka egiten dugunean, gure gorputzak behar ez duena, botatzen dugu. Orain, esan dezakezu, digestioaren zirkuito osoa ezagutzen duzula.